Leia astera doa eta zelan zabiltz? Ondo, oraindik uda ez da amaitu, biztan da? Bueno, Nire armairuan uda da oraindik. Bueno, hori bai. Hori da. Hori bai. Eta baita mi luzeko plato atzekaldean ere zean, uda ikusten... Gure lehiakideak datozela bezez! Zuek! Pasa, barrua! Uda oraindik ere, gure begietan, saltoka sartu dira. Gure guzki! Printzak Hemen txedauz. Bueno, zemuz zuek, hola txiruri? Ondo. Veteranoen leku hartuta ja, dagoeneko? Bai. Laugarren saioa 200 euro, holatz, iruri, eta zeintentziarekin gaur. Ba, beste 200 igual. Beste 200 igual. Historia irakaslea, holatz? Bai. Bai, uda maituta ja komeriak, ezta? Bai. Oporrak ja amaitu die. Oporrak amaitu, zelan dator ikasturtie? Ba, suerte apur batekin aber nora toketa jaten. Ia oporrak bezain luzea, Ba, ikasturtea. a ber. Iruri, zu bertsolaria da bertso irakaslea be, bai? Bai, igez ibili nintzen berrizko eskolan emoten bertsolaritza. Eta zemuz? Ikasleak eta? Ondo, metxoekin ondo, barre batzuk. Ondo, afizinu badau. Bai. Erto, neska kongetorri gaur, Zorte hon. Eskerrik asko. Bestalde, gure askoitiarrak, Amaia eta Miren, bigarrenez miluzen, lehenbiziko saio oso arrakastatxu baten. Ondoren, diru pixka bat pilatu dugu, 175 euro baditugu. Asmo asko zuek, miluzera bidean, esan duzu ondo pasan nahi duzuela, aurkezle lanak egiteko ere presta duetela. Baina diruari dagokionez eta ze proiektu ditugu eskuartean buruan? Ba, guk ezatzen nahi deu diru bateak Wimbledonea juteko. Gure talde... Jokatzera? Bueno, albalima joko da, bestela ikusi. Askotxu beharko da. Garesti izango da, ez? Bai. Egia tenisa hortan nahiko kirol elitista edo dela. Ez dakit, azkoitian ere bai? Edo azkoitian aritzen den jendea apala da, herrikoia. Hola, zuek. Ados, hori da bataz besteko. Pizka gaztetxu hori bai, baina... Benetik, baina profila hori da. Zakuarekin adibidez Londonera joan, han Wimbledonen, lehenbiziko hilaran gainera, ezta? Zerleku honetan, vale, fenomeno. Albara. Bazorte hon? Deitxu neuri bada espada. Bai, gure preste. Albara gustatzeatzu, ba. Venga, toka. Bai, Wimbledonera juti, bai. Londres gehiago. Roger Federer ezagutu bip gelan eta bai. Ondo, neska kongetorri. Urtzitik ban, lagunak, aspaldiko lagunak, urtzi? Bai. Bai, zuen delitua preskribituta dago, ala ere. Bai. Iluzen egon zineten, urtzita iban. Orain zema denpora iban? 13 urte esango. Bai. 2010. Ondo, eta zer gertatu zen urtzi? Ba, oso ondo joan zitzaigula. Eta sakutxu bet irabazi zenutela. Eta zenbat izan zen? Jo, ez dakit, 20 mila, bai. 23.000. Eta non gastatu zen, Iban? Bizitzan. Bizitzan. 23.000 eurotik ora irabazita, urtzit Iban, aurreko miluzen. Eta orain, buelta nola hartu duzue, urtzi? Miluze bueltatu dela, oin bigarren ikasturtan animatu zarete. Ba, zuk esan bezala, preskribaitu bindu, ordu, noain dena Berritu garra zegoen delitua, ezta? Dena, bai, dena berria, orduan. Urtzi, nondi zatoz? Ni errenderitik, ni astigarrakoa naiz, baina errenderitik. Eta zu? Ni añorratarra. Oso ondo. Eta intentzio oso ondo pasatu, eta albada beste horrebeste egin. Hori da. Erdilarekin moldatuko ginak. Bai, ez da? Gutxiokin, bai. Mutileko ongietorri eta sorte hon, non. Eskerrik asko. Bizitzan, joaten baita zakua, bizitzak aurrera darrai. Baita zakuak ere, erne, gaur! Jokoan baititugu, 22.450 euro! Bizitza! Gora eta gora, eten gabe. Hori da. Base egingo gara, ze txalo honak. Euskara Aventura, bertso balekuak, gure publikoa, zonagarri. Gure superpublikoa. Ondo. Eskerrik asko, Hasiko gara Sakurako bide hori egiten, arrastoz arrasto. Hasiko gara, badakizue, arrastoak agertuko direla, eta gorteta daukagun kontzeptua zein den asmatu beharko duzuela. Lehenengo erronda, olatzi iruri zeuentzat, eta lehenengo arrasto hause. Topatzen duen guztia txikitzen du. Garabia da, grua altzetako. Ja ba? Aspiradora. Aspiradora daukazu. Amaia, miren. Mini pinberra. Itzetresak, Urtzi ban. Kaitza. Poetikoago. Bigarren arrastoa. Hotza ez du oso gogoko. Arrasto nada, Uoldeak. Uoldeak. Amaia, miren. Sua. Sua. Urtzi ban. Zutea. Meteorologia aldera, fenomenoak. Hirugarren arrastoak dio, garrantzitsua da garbi mantentzea.
Olatz Iruri. Kutsillo bat. Amaia Miren. Hortzak. Hortzak. Bai! Oso, Amaia, dagoeneko imintzioka ere hasi da gainera. Erantzuna gorrela eman da. ondo baina intuitzio oso, na? Bai, Vale. gozarekin klak egiten baitute. Ondo, Amaia Miren, bigarren erronda. Eta lehenengo arrastoak dio, motoak baino azkarragoa da. Aizia. Urtzi ban. Hegazkina. Olatz Iruri. Argixe. Oso bizkorra arrixa, Bigarren arrastoa. Mugitu, ez zaitu itxarongo. Venga, esan. Imintzioka. Berriz, relojue. Erlojua. Erlojua. Urtzi ban. Denbora. Denbora. Arrastoa aprobetxatuta, Hori bai. Erlojuak denboraren berri ere ematen Oso baitu. ondo. 80 puntu, zuentzat. Eta Iban, oso ondo. Sartu egingo zaitu, beti aurrera da bere leloa oso ondo. Urtzi ban, zegoentzat hirugarren taula eta lehenengo arrastoa. Gehiengoak maite du. Esantzak? Txokolatezko helatua. Ira. Olatz Iruri. Zera da, bai. Amama. Ai, bituz ederra. Amaia Miren. Oporrak. Bakitak zen maite duen hemen. Urtzi ban. Egan, pasatzen da askotan. Eta Amona. Ez dakit, Enara. Olatz Iruri. Maitasuna. Zederra, Amaia Miren. Egazkina... Venga. Bideia... Esan? Bideiatzea. Ideiatzea. Hirugarren arrastoa. Ari esker, zubiak eraikitzen dira. Pista hona da, eta ulertu egin behar da. Urtzi ban. Oporraldia. Oporraldia. Olatz Iruri. Laguntasuna. Laguntasuna. Zubiak ere egiteko. Amaia Miren. Ze polita. Erromako zubixe? Urrengo arrastoa. Bero zabiltzi talde batzuk, Datorren astean ere badator. Jaieguna. Jaieguna. Olatz Iruri. Asteburoa. Asteburua. Hori bai. Ai! Eta asteburutik zubia, eta asteburuarekin 70 puntu. Ondo bikote. Oso ondo. Zelakoa piztakonak dira, baina interpretatu ere egin behar izan dira. Eta interpretazioa aipatuta. Imintzioka, Miluzeko aktore mutu eskola. Martxan jarriko dugu beste behin Olatz eta Iruri. Lehenbiziko bikotea zuena. Imintzioka hariko zarete, Amaia Miren bestaldean. Ea asmatzen dugun, bi taldei puntuak bilatzea komeni. Beraz guazen denbora. Hortxe kontzeptuak. Txatu ondo. Eta hasi. Pertsona, abeslaria, bertsolaria. Aurikularrak. mikroa, Bai. aurikularrak. Beraz? Telefonoa. Irratian, kotxean, entzuten, abeste. Irratian zer? Esataria. Bai, esataria ondo. Bai. Ui, Krema, eguzkitako krema, raio eguzki suba. hartzen. Krema, Moreno. gela, dutxa, krema. Dutxa, ura. Dutxa oso ondo. Eta binaka? Abeslari, bertsolaria, bikotea Pantxo eta duo. peio. Abeslaria? Ez, Ez da abeslaria? mikrofonoa, bertsolariak. Vale. Bero. Bertsolari. Bero. Ah, sardotegi, sardotegia, sardoa. Bai. Bertsoafaria. Sagardo, bertsopoteoa. Bi bertsolari sagardotegian. Bai, bai. Sardotegian bertsotan, ondo. Bertsotan, venga, bai. Ondo. Bai. Egia, Bai, etortzen zait neure... zer bat? Dinot, eurek zaintzeko nahi bat. Bai, ez da? Bai, Ja. zuekan, bertxotan. Ba, gertu, ondo ari zineten. Egia da, sagardotegian bertxotan mundu guztia ari zen dela. Eta ez mundu guztia bereziki ondo, baina sagardoak ematen du alako ausardia bat, ez da? Zu txarto. Ni, zergatik? 60 puntu, oso ondo. Seguruenik hasi nintzen behin. Ni luzen egin genuen, bai. Ni luzen zait idatzi eta... Bai, Bueno. bertso paperak. Bai. Amaia Miren, hartu legua zuek ere. Initzen gazteko unea, eta Urtzi Iban beste aldean. Zuek ere erne, eta bizkor, bota proposamenak. Denbora. Oso kontzeptuak.
Ea, hiruak asmatzen ditugun, eh? Venga, ba. Denbora. Lemizikoa. Poka. Zakarra. Bai. Zertan ari da? Bota. Zakarrontzia, zakarra botatzen. Bai. Birziklatu. Birziklatu oso ondo. Hau pasuek. Bigarrena. Galduta, Bai. ibili mapa. Mapa, ipar horratza. Oso Oso ondo. Ondo. Bikotean egitekoa. Paiazoak, mimoa. musika, umea globoekin. Biotza. Lorea. Bai. Vale? Eta? La Rosa. Lorea, eta? Lorontzia. Ez? Landarea, Lorea batetik, eta? erramua. Bestie? Bomboia, txokolatea, gozoa. Lorea, bai. Lorezaina, Lorezaina. Bai. Hori da. Bai, oso ondo. Lorea eta Lorezaina. Oso ondo. Hartu lekue, bai. Vale. Mimo ikastaruk ez ez gogoratuko Wow. niriek. Bai, Oso honek onak. oso ondo, Oso mimo onak, ikastaruen, eh? Amaia nola da, Lorea horpegia? Ja? Mimoa, karo, mimoa zelako oso ondo. Ba, beste iru rogei puntu bitaldentzat. Bari. Utzi, Iban, zuek aurreko aldi hartan, miluze hartan, imintziokata, ondo modatzen zineten? Bai. Bea, bai. Hoi da, bai. Bueno, ba, orain biak jarriko zaituzu. Bai, bai. Danean, hartu lekua, mesedez, hola ziruri bestaldean, ja, hirugarren erronda hau ere aurrekoak bezain arrakastatxua suertatzen den, denbora. Ez pentsatu ondo orain, denbora dagoazen pentsatzeko lasai, eta hasi orain, goazen. Darduek. Globuek. Piñata. Eulixek. Badmintoneko pelotie. Badminton. Badmintona oso ondo. Motor. Manifestazioa. Boa, bikain. Oso ondo. Eta, elkarlanean orain. Txakurre. Artzain txakurre. Artzain txakur txapelketa. Ez. Artzaine. Eta Bai. txakurre. Artzain eta ardixe. Artzaina? Artzaine eta Eta ardixe. ardixe, oso ondo. Lanak ondo banatuta, egia, artzaina landaran ikusi dugula, ardia lasai. Bai, bai. Mia betxen hau, lauan katan, Artzainarekin. gozo. Bai, eta gainera lasai egon bier, papelan sartute. Beste irurogeina puntu. Bai. Hau pasuek. Bikain, Hieroglifikoak, bakoitzak orain bere ariketa, egiteko unea berriro, Hola txiruri, honela dino zuentzat datorrenak. Denpora. Pascal ostean lo geratzen da. Aitona. Aitona, oso ondo. zoragari. Oso ondo. Mailuarekin dabil baten bat, ai, eta tona bat. Oso ondo, 1000 kilo, tona bat, aitona. Ondo, aitona ze ondo. Maian bertan, lo. Ai, bai ze ondo. Eta, hogei papurrak endu. Ze ondo. Kopeta Atxitxe jarri eta dago. uma, ai ze ondo. Sarka- Bigarren sarka hieroglifikoa baten du. denpora. Hautxez, beteta dago. Gambara. Gambara, oso ondo. Gamba bat. Gamba, gora, gokenduta. Era, gambara, oso ondo. Hora, zuek, bitik bi, puntu bikote. Oso ondo. Gamba ikusita, zoratu. Bai, za. Bai, pasari marisko sale, Amaia miren? Gero niri gambi gusta, gehien. Winweldonera ez Bitu. dagoaz, Ja. mariskadatxo bat edo. Bueno, Ondo. egia. Gambatxu batzuk, da. oso ondo. Bi hieroglifiko azteko, Hori da. eta lehenengoak dio, denpora. Izugarri goxoak daude, Lekak. bai, Lekak. oso ondo. LeBron James, ikusten genuen Los Angeles Lakers taldeko saskibalo jokalaria. LeBron, bronik ez, eta kak, lekak. NBA zalea, Maia? Gusta zait, saski, Bai, bai? Ze taldetako jarraitzaile edo? Hombre, azpitiku eira urgi. NBA, bale, ados. Bara, NBA, Bertako NBA. Bueno, baina LeBron asmatuta. Bai, noski, Oso noski. ondo, oso ondo, Bueno, izugarri goxoak lekak. Urre azpiko pizka batekin, eta Zeo zer, bale. gamba batzuk, eta... Bale. Gustatzen Bigarren hieroglifikoa, denpora. Ezin dut praketatik kendu. Zer da? Kasa, Zer da? gatza? Bale, zelan dau? Gatzloa? Alderantziz? Lokatza? Lokatza. Bale. Lokatza. Oso, ondo, mera, lokatza. Lo dago gatza. Lo gatza, eta G eta K ordezkatu, lokatza. Otan, istripuk ere asmatu egiten da. Bai. Eta dena da baleko hemen. Beste un puntu, azkaitik. Barkatu
Barkatuta nire laguntza. Baita ere. Ezinbestekoa. Betiko. Maite zaituztet. Urtzi ban zuepe aukerako eta hola Bai, laguntzen txatu dugu. laguntza, rio. Ondo. Lehenengo eroglifikoa, mutilek. Bazen, denpora. Bankutik irten dira. Lapurrak. Oso ondo. Oso ondo. Barruan ere. La musika nota eta apurroiek. Lapurrak, ondo. Horreko milu zen, Iban zen orduan eroglifikoetan trebea. Ez da, bai? Bai, nik esango nik. Zango nintzen. Bai, zango nintzen. Bai, gozo nintzen. Bai. Eta erakutsiko dizuet. Hori da. Bai, banaizela oraindik. Bigarrena, denpora. Zein askar pasatu zitzaidan? Gaztaroa. Bale, oso ondo. Urtzik erakutsi nire bai, Hortxe gazta, baina tabarik gaz, taloa eta eragiketa eginda, L eta R aldatu, gaztaroa, oso ondo. Alegia, edo biak zarete honak, edo inorreza bereziki ona. Hori da. Baina asmatu duzue! Hori da. 1 puntu, zuetzat ere dikote. Zondo. Eta denboran apurru bat azera egin da, Ilaski. Ai, gaztaroa galdu barik. Bai, Biluzeko azten nagusira esan barruen. Bilboko azten nagusira egingo dugu. Horrere gaztaroa galtzen da, Esan niri? Astebeten, irabazi ere bai, Asier Etxeandia bertan izan zen, eta bidali digu zazpikitxo bat. Oso ondo. Izozkiak erostera joan. Egia orain izozkitegietan badagoela alako joera bat, ea zaporerik eksotikoena nork eskaintzen duen, eta bar. Tankerako zerbait hemen, Asierrek topatutako zaporen artean baitago, Aurskolako bi txokolata da. Aurskolako bi txokolata da. Gazeleraz dio bi kinder txokolate. Kinderra lotu dute Aurskolarekin. Eta bestalde, ohiko bat, ezta, menta eta txokolatean aztuta, kasu honetan, menda txokilatatearekin. Menda txokilatatearekin. Eta guzaltzailea bera ere txozenatik bastata gotez zegoen. Txokilatatea! Guau! Dena gela, Asier, eskerrik asko izozkienatik. Aurskola oso ondo dau. Aurskolako bi txokolata da. Guau, Bidali horrelakoak, mesedez? txokolatarekin zuek bialdu Baitu bidaltzen. guri zazpikiak guztora hartuko ditugu da. Abesteko prest? Prest? Badator gure momentua. Ia dano batera? Ni luzeko esku, atxeden hartu ezazu. Onda, ere oso. Hau zuek! Opa, mi luze, opa bulego. Gora gu! Eta gora mi luzeko eskua. Hola, Ziruri. Zuek ez duzu asko abestu? Lanetako konzentratzen ari zinetela, Hori da. Komodenak eta puntuak behar ditugulako, noski? Horretarako dator, lehenbiziko esaldia, lehenbiziko eskua, zuena da. Joseba Usabiaga eta zirkua. Nola jarraitzen du abestiak, entzun? Dena bihurtzen da, hor dago, fanango, gozoago edo xamurrago. Xamurrago. Xamurrago? Errebotea? Esan, bota. Gozoago. Gozoago? Ez? Fandango. Dena bihurtzen da fandango? Opa! Bai! Fandango! Osondo! Bale! Lehenbiziko puntuak ia lortuta. Fandango bat dauen lekuen. Hori da, Berto. zeta batzuk agertu dirata. Zeta? Segi Biko lanean. zumat piztu dien orain? Nola esaten zaio Elgoibarren kanpai forma duen landareari. Kukupraka, zintzili gorri, praka gorri edo soineko gorri. Kukupraka. Kukupraka? Zondo. Osondo? Primeran. Bokala. Joseba Usabiaga eta zirkua gogoan izan, hori enuntziatua. Aurrera ingo dugu ikote? Bai. Ze udalerritan dago eskultura hau? Oñatin, Bergaran, Atxabaltan edo Arrasaten? Bergaran. Bergaran ez, Aretxabaltan? Atxabaltan. Zerbotea. Oñatin. Oñatin? Osondo? Bilen guzu, elkarri asko ematen. Barne txisteak. Ze urtzi joan, ze itxura? Batez. Batez? Ez da usainik, Hola, Ziruri, zuena da eskua berriz ere orduan. Aurrera. Ze musika talderena da abestia? Antxoren guztukue. Norena da?
Ze talde dago, burutik, Thatchers, Mugan, edo eren egun. Burutik. Burutik. Iruñarritik, oso ondo. Oso ondo. Bikain. Ge. Bakizue, Joseba Osaia zirkuan aritzen dela, bertatik, edo bertako zerbaiti buruz esandakoa. Hola, Ziruri. Aurrera, gozen ba. Zein da joarearen onomatopeia? Tilin-tolon, dilindalan, tolon-tolon, edo don-don. Eskiolako gero ez dakiguz. Bai, esan zaz. Tilintolon. Tilin-tolon, ez da zuzena. Dilindalan, dilindalan. Dilindalan, hori bai! Ondo, pixkanaka. Agerian geratzen ari da, eta esaldia askatu nahi duzue? Ez? Ez. Aurrera ingo dugu, ba? Zein ez da Elena Tabernaren ikusentzunezkoa? La mujer de Lot, Emiliana, Nagore edo Naiara? Emiliana. Emiliana, ez da zuzena? Bota bat. Naiara. Naiara? Oso ondo. Te. Interesgarria oso. Ezagutzen dut. Hitz batzuk ia erabat argituta daude eta. Askatu nahi duzu bikote? Ez. Aurrera ba. Zein musika taldeko abeslaria da, argaziko hau? Bulk, Talk, Tok, barkatu, Seisega edo Bad Manners. Bulk. Bulk, taldeko Andoni, bai? Ene. Eta honekin, ez, Zigarren errondara salto egingo genuke bestela, askatu nahi duzu, Ez. Aurrera. Nola jarraitzen du kantuak? Amildegira. Aukeren berri beharrik. Olatz kantata. Barrutik baia. Bai kantata. Amildegira. Oso ondo! Vale. Oso ondo. Bada espada banoa. Oso ondo. Eta Amildegia hor esaldian daugagu, Joseba Usabiaga eta zirkua. Saiatu nahi duzu, Ez teko gargi. Aurrera orduan. Kondairaren arabera, zer egiteagatik aterako zaizkizu garatxoak eskuetan? Haragi gordina ukitu, hildako bat ukitu, izarrak seinalatu edo azkazalak margotu. Hildako bat ukitu. Wow, zer gogorra. Ez? Izarra seinalatu. Izarrak? Oso ondo? Wow, ze galdera, Bai. Oso ondo, eskenekien. Amaia, miren, komodoina jokoan. Askatu nahi duzu, Azken errondara salto egingo genuke bestela. Ez teko. Hola, Ziruri, gozen? Azken erronda. Zein koloretakoak dira Bart Simpsonen galtzak? Urdinak, grisak, gorriak edo berdeak? Txixin hori. Txaran. Rakak. Prakak, bai. Rakak urdinek, ez? Urdina. Urdinak? Zuzen! Ondo? Ondo! Bazken aukera eskatzeko, Bai. eskua. Bai. Egituko zarete? Bai. Ia ba. Galartzaren puskerren usaina ezagutzen dut dagoeneko. Zuzen alda? Oso ondo! Joseba Usabiagak esana. Komodina neska! Hola, Ziruri! Puntu mordo eskuratuta eta komodina ere bai, oso ondo. Bigarren eskua prest daukagu, Amaia miren, zeuek hasiko zarete erantzuten. Eta, honela dino, Antxoni eta Antxon. Ara? Esteleria. Ez, bueno. Bueno, Ikusiko dugu. ez, neutinotzut, Ez. zorionez. Bai, Zorionez, ados. ikurrak biztu dira eta lehenengo galderak dio. Zein kanturen bertsioa da?
Zorgina pirulina. Ran, rode, ran, pintxo, pintxo, zorgina pirulina, txalo, pintxalo. Zorgina pirulina. Zer dino zu, Amaia? Guau. Bai! Diskoteka honenetan, non ibilizara baudan, Amaia? Basteneki, Zorgina, zorgina. Bai, kotxien entzutezu edo... Ez que irakaslina ez eta orduan txikiekin ibilitata. Hau txikiekin ez dut uste, ezta? Bueno, ez dakit ze metodo diren, gaur egun. 3 urteko omen gelan. Venga, goazen beno, zorgina pirulina. Lehenengo ikurrak, biztu dira, eta... Venga, bigarren galdera. Nola egiten du zatorrak? Ziu, ziu, zau, zau, xixa, xii. Hobetu? Venga. Xiu, xiu. Xiu, xiu. Xiu, xiu. Siu, esan dute. Ziu, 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 ziu. Vale. Siu, lemizikoa. Vale. Bai. Venga, Eta bai. asmatu, segurako dau. Siu. Enaiz segula jarri horrela. Ea, esan, mesedez? Antxoni eta Antxon. Amaia eta Miren, aurrera goaz. Bazen. Ikurra piztuta, galderak dio, hasiera hau zein musika talderena da. Kenzazpi, zea maiz, izaro, itoitz. Dale. Kenzazpi. Kenzazpi. Osondo. Nik hau baiko txia. Lortuko Hau bai, dugu kotxean. gure publikoa. Osondo. Ikurrak piztuta, galderak dio. Zein koloretakoa da Jack Sparrowan zapia? Beltza marroia, urdin iluna gorria. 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 Osondo Ama neskak. zarete, Opo, miren. Osondo neskak. Itu etzait gustatzen ez ebez. Ez? Ez. Saga hori ez dera, ez ezer, ez. Ei, bea bai. Ez. Gaipa, kontuz. Ez. Antxoni eta Antxon. Baguz aurrera? Beste galdera bat? Aurre, bai. Uepa, zenbat ikur. Zein zuaitz da honako hau? Gerezi ondoa, sagarrondoa, mimosa, magnolia. Zagarrondue. Erra. Horretan. I. Eta honekin? Eskatuko dugu? Beste bat. Ikurrak piztuta. Zein musika tresna jotzen du? Amets Aznarez, iruindarrak, trompeta, tromboia, saxofoia, tuba. Saxofoie. Saxofoia. Bai. Urtziban, Tromboia? tromboia. Osondo. Eta nola jo, oso fana, Ametxena, ikusiko duzu Joseba Tapiarekin. Askatuko dugu? Antxoni eta Antxon. Kabirik, inoiz, aldatzen. Hori da, esan. Urtzite Iban. Bai, askatuko dugu. Bota? Enarak ez du behin egindako kabirik inoiz aldatzen. Zuzena da? Osondo. Ai! Komo behin haukazuek, osondo. Enarake ez du behin egindako kabia. Ez? Nik tamalez badakit, ze beti hasen zidaten umetan. Antxoni, Dani. Anaiari jarri zioten Julen, bera lasai bizitzan da. Ni Antxon. Baina, bueno. Bagoitza berea. Badakozu marko baten, kantia? Ez. Gelan? Ez. Bale, badaki zero paritu. Zindutaztu. Laster Antxon Teileren urte betetzea da. Oparia jasotzeko desiatzen, bitartean, Urtzi Iban, komo ima badaukagu? Beste bat nahi, aukeran? Aukeran, bai. Hauxe zuen eskua, hauxe zuen esaldia guazen. Eta murgil gaitezen dantza lotuan, gainera. Plaza erdiratera, dantza lotuan, ez zer dion esaldiak. Zenbat soka bikoiz ditu normalean mandolinak? 3, 4, 5 edo 6? 6. Ez, erregotea. 5. 5? Ere? 4. Ez, 3 gutxitxo. Lau. Venga, bai. 4. 4, 3 gutxitxo, 4. Normalean 4. Ah, bukala. Urtzi Iban, aurrera. Ze marka da? Fred Perry, Armani, Gucci edo Yves Saint Laurent. Armani.
Mani. Nabari da, Oso ondo. Lehengo poloak eta... Ondo Iban. Ene? Aurrera ingo dugu. Zein urtetan emetitu zen lehen aldiz hitzetik hortzera telebista saioa? 1988an, 1990an, 92an edo 95an. Xerrak urte batzuk batzuk. Bai, Joserra, hor argazkian. 90an? 92an? Errebotea? 82an. 92an? 88. 98. Apozketi? Oso ondo. Ondo. Dantza lotuan, esaldia askatu nahi duzu, aukera hortxe? Ez ezta? Aurrera. Ez erantzun Iban? zuek, Bale. Ze zurda? Peronea, tibia, femurra edo latoa. Eronea? Peronea? Oso ondo. Ka? Zorendik ez ezta. Arrastorik ez, goazen aurrera. Zer da? Azkoitian, gorrik ibiltzea. Haserre, biluzik, gozetuta edo nekatuta ibiltzea. Maia eta miren erreboteren zai. Bilutxik? Biluzik. Gorrik, larru gorritan, oso ondo. Aurrera? Goazen ba. Norena da abestia entzun. Julen Leturi ondo, Eraul, Jon Basaguren edo Pablo Zurutuza. Norena da? Eraulena? Eraul? Ez? Julen Leturiando. Julen? Leturiando. Oso ondo. Julenen abestia. Eta esaldia askatzeko aukera? Bai bikote? Ez teko. Aurrera ba, urtziban. Zeitz, estali dugu kantuan. Zanik, zurekin, lasai, hil arte edo bakarrik? Hila arte. Hil arte? Bizi nahiko dut. Nogen, donostiarrak. Bai. Itxura polita duia, esaldiak, dantza lotuan dio enuntziatuak. Bikote? Aurrera? Bai. Ze herri da? Elantxobe, Ie, Bermio edo Lekeitio. Elantxobe. Elantxobe? Ez? Ea. Ea. Ie. Ea ba? Ie. Cierto. Ie oso aierazgarria, zubi horiek. Ai. Honen bestez. Beste komodin bat lortzeko aukera, Olatz, eta iruri. Askatu nahi duzu, Lehenengo bigarren filatik, lehenengo. Badago zerbait? Saiatu, besterik ez bada? Badakit. Ia ba? Letri probau, azken da iguela. Vale. Iguelak, azkenengo. Bai? Vale, bai. Ez? Vale. Venga. Zure begi eder ilunak dira gaur iztunak kantu honetan. Zuzena da? Zoragarri! Komodinenetzat bigarrena! Oso do! Markagailuak onela geratu dira, Miluzeko eskua eta gero, 550 puntu Olatz Iruri eta bi komodin. Amaia eta Miren, 650 puntu komodin gabe. 550 puntu eta komodina Urtzik eta Ibanek. Erabaki barik ezer, estu markagailuak, batzuk komodinen laguntza izan dezakete, panelak osatzeko, orain zein da zuzena den txanda iritsiko dalako. 11 kontzeptu, erakutsiko dizkizuegu, zuek zuzenak zeintzutik asmatu beharko 8 zuzen, 3 oker. Erantzun, kontzeptu zuzen bakoitzeko, 10 puntu metatuko dira markagailuan, taula guztia osatuz gero, 150 puntu irabazteko aukera. Okerrik ez egin, bestela errondatik kanpo, geratuko zarete. Bale, Olatz Iruri, lehenengo taulak hau eskatuko digu. 70ko hamarkadan sortutako musika taldeak.
Aukerak, AC/DC, Oskorri, The Rolling Stones, The Clash, ABBA, Pet Shop Boys, Boney M, Itoitz, Ubi, U2, estok 13 Iron Maiden. Olatz Iruri, 70ean, sortutako musika talde bat. Bota. Itoitz. Itoitz. Bai. 76an. Amaia miren. Ondarra inguruan. Rolling Stones. Rolling Stones. Oilo! Hirurogeiko Ondo, hamarkadan. Gazte mantentzen dira baina, Ondo nago. 70koa taldea. Beatlesak, Rollinak, 70ko hamarkadakoak. Urtziban, The Clash. The Clash. 76an Inglaterran. Olatz Iruri, Oskorri. Oskorri. Bai, 71garren urtean, hain zuzen. Urtziban, AC/DC. AC/DC. Bai, 73an Sydneyn. lau zuzen oraindik. Olatz Iruri, Aba. ABBA. Oso ondo. Suediarrak 72an hasi zuten ibilbidea. 73 Eurovision, Waterloo. Urtziban, Iron Maiden. Iron Maiden. Oso ondo. 1975an Londonen. Bi zuzen, bi oker. Komodinak, dituzue? Ja, baina... Triple. Pet Shop Boys. Pet Shop Boys. Eta zuzena, 80ko hamarkadan sortutako taldea baita. Urtziban, bat asmatu behar, dauden puntuak eskuratu eta planto egiteko, edo taula osoa eskuratzeko aukera. Urtziban, 70ko hamarkadan sortutako musika talde bat komodina daukazue. Bi zuzen daude. U2. U2. Ubi. Oso ondo. 76an Dublinen sortua. Planto egiteko aukera, edo emango dizuet arrasto bat. Bai, ez da? Urtziban. Bakarra dago, zuzena dana, eta komodina daukazue. Erabiliko duzue? Erabiliko, bai. Erabiliko dugu. Zuzena. Boney M Boney dala. M, 76an 150 puntu. Beraz zuentzat. Urrezko puntua, gozo ondo. Ez toka mairu etzen taldea, musika mugimendua bai, 70ko hamarkada erdialdean sortu zen. Bale, bigarren erronda, Amaia Miren hobeto pentsatu beharko ditugu, erantzunak. Pentsatuko kontrako inber dugu. Bigarren taulak dio, domina edo diploma olimpikoak lortu dituzte. Estíbaliz Martínez, Joanes Omarriba, Maialen Txorraut, Jose Luis Korta, Maider Runda, Elena Loio, Richard Oribe, Aritz Aramburu, Ester Arrojeria, Julen Aginagalde, Ruben Beloki. Maialen Txorraut. Maialen Txorrautek, domina edo diploma olimpikoa dauka? Bai. 3 domina olimpiko ditu. Urtziban, Maider Runda. Maider Runda, Frontzezko domina, Londresen. Richard Oribe. Richard Oribe, 16 domina ditu. igerilariak, oso ondo. Amaia Miren, Joanes Omarriba. Joanes Omarriba, Diploma olimpikoa, 2004garren urtean lortuta. Urtzita Iban, Ruben Beloki. Ruben Beloki, 92ko olimpiar jokoetan urrezko domina eskupilotan. Olatz Iruri, Julen Aginagalde. Julen Aginagalde, Futboloi jokalaria, brontzea Tokion. 3 okerrak hortxe dauz, oraindik, bi zuzen. Estíbaliz Martínez. Estíbaliz Martínez, Ikain, Urrezko domina, gimnasian. zuzen bat geratzen zaigu. Jose Luis Jose Luis Korta. Korta. Jose Luis Korta, zuzena da. Haupa Moskun zuek! diploma lortu baizuen, 150 puntu. Bigarrenez, Urtziban zuentzat. Ba, Urtziban zeuekin hasiko gara, 3. taula hau be bai, eta honela dio. Nafarroako museoak dira.
Nafarroako museoa, Baskonium, Gustavo de Maeztu, Karlismoaren museoa, Nafarroako Unibertsitatearena, Oteiza museoa, Trufaren museoa, Bibat museoa, Igartu Beiti baserria, Peruarri eta Almadiaren museoa. Nafarroako museo bat? Oteiza museoa. Oteiza museoa. Osondo. Eguesi barren. Olatziruri. Peruarri. Peruarri. Leitzan hau. Amaia Miren. Venga, Nafarroako Unibertsitatekoa. Haren museoa. Nafarroako Unibertsitatearena. Osondo. Iruña bertan. Urtziban. Karlismoaren museoa. Karlismoaren museoa. Osondo. Berriz Lizarran. Olatziruri. Komodina. Komodina erabilita, erantzun zuzen bat, agertuko zaigu. Trufaren museoa ere, Nafarroan dago. Metauten dagoen museoa. Amaia Miren. Irute iru. Almadiaren museoa. Almadiaren museoa. Osondo. Ogurgin, no bestela. Urtzi, Iban, bizuzen. Nafarroako museoa. Nafarroko museoa. Oso ondo, lehen Andre Zena da? Maria Errukizkoaren ospitalea zen eraikina bertan. Olatz eta iruri, zuzen bakarra geratzen zaigu. Komodina. Bai. Komodina erabilita, zuzen geratzen zaigun erantzuna Gustavo de Maeztu dela. Lizarran, Dakigu eta ondo puntu zuentzat! Eta markagailuak estrategia guztiak erabili eta gero nela geratu dira. 700 puntu Olatzak eta irurik, 620 Amaiak eta Mirenek, 840 Urtzik eta Ibanek. Amaia eta Miren horixe pena, horixe lastima, komodintxo bat edo, falta genuela. Bigarren saioan, eta 165 euro pilatuta, bukatu da 1000 luzeko ibilaldia. Ze balantze, Amaia? Bueno, beti ona. Oso ona, bai. Gustora aritu zarete. Oso ondo, bai. Aldarte oso onean, joko handia eman duzen, egia esan zuen falta ere somatuko dugu. Bai, Hemengo lore irribartxu horiek eta beti eskertzen baitira platoan. benetan. Bai, penatxua esgeratuko gara gau behar, aurrera ez egitea. Bueno, Bai. ondo. Hori bai, aurrerantzean arreta bereziz jarraituko dugu ATP torneoan eta tenis kontutan nola zabiltzaten. Aiza, Zuek vale, baitu. vale. Wimbledonen Zer pistan ez bada, Bueno, hola. Bai, Zure artean. Bai. Amaia eta Miren, eskerrik asko animatziarren, Zeuei. eskerrik asko Vale, tortziarren, da plazer bat izan da. Oso bikote, esker! Buruz burukora ere heldu gara, final aurrekoan gara. Olatz iruri, zorioneko komodinari esker. Bai. Eskerrak. Estrategia ondo erabilita. Bai, oso ondo pentsatu da gauzak, oso Estrategia ondo. Miluzeren parte ere bai baita. Ezkara eta humorea eta bai, baina estrategia ere bai, eh? Bai. Ez bada, Urtzik eta Iban, gaur iritsi eta eroso, dotore, finalera. Lasai. Bai, ez da? Lasai orain arte. Hemendik aurrera ja, markagailuak utxean jarri. Eta bakizue, hemen erantzun zuzenek, denborak bizkortasunak hitz egingo duela, sokatiran ariko gara aurrez aurreko horretan, esandakoa, zuzen, bizkor erantzun argi paso egitekotan. Berehala egin, eta horixe, soka erdian dagoen markatxo hori, dantzan ariko da Haupa batera zuek, bestera, zorte on. zuen mugetara iritsiko balitz, akabo, jolasa, Olatz iruri zuek sailkatu zarete atzetik, beraz, Vale. zuek erantzuten hasita, hartu lekua. Zein urtetan atera zen WhatsApp aplikazioa merkatura? 2007. 2009, zein abesarik eman dio aurten hasiera Bilboko aste nagusiari? Aiora Renteria. Zuzen, Urtzi da. zein enperadoreren udako egoitza izan zen Biarritzeko Hotel du Palaz? Napoleonena. Zuzen, zelaia bezain berdea eta gizakia bezain berbatia, zer da? Paso. Loroa, non jokatu ziren Olimpiar Jokoak 2000 urtean? Londresen. Sydneyn, zeri izango diozu beldur, korofobia baduzu? Txorixeri. Dantza, txuriarekin batera zein beste kolore du isa aplikazioaren logoak? Beltza. Beltza, zuzen. Ze ideologia politiko zeukan Dolores Ibarruri La Pasionariak? Komunista. Komunismoa. Zenbat kolore ditu Kataluniako banderak? Bi. Zuzen. Zer jakiren nazioarteko eguna da urtarrilaren 16a? Sushiarena. Kroketarena, aurrizkeran zer da txitxia? Ragia. Aragia. Ze herrialdetakoa da mojitoa? Kuba. Kuba. Zenbat balbula ditu bihotz batek? Bi. Lau. Zein multzotako hizkuntza da gidixa? Ebraiera. Germanikoa, zenbat hilabete ditu urteak egutegi txinatarraren arabera? 300. 12.
norena da Dekau margolana? Oso. Kandinsky, zeri deitzen zaio sortaldea? Ekialdeari. Ekialdeari, zein antolaketa politiko izan zuen Nafarroak Erdiaroan? Foruena. Erresuma, ze unitatetan neurtzen da inflazioa? Paso. Eunekotan, zein da estatu batuetan biztanle gutxien dituen estatua? California. Wyoming, zenbat da 200 bider bi ken 45? 300 da, 75. 355, osatu atxotitza, azaroa bero, negua? Hotz. Negua gero, zein da alfabeto latindarraren azken letra? Zeta. Zeta zuzen? Tempora, harrapatu gaitu. Ai! Urtzite iban, soka iaia iritsi denien, beste alderaino joan da, badakizuelako hemen, abiada, Bizkortzen joaten da. bai, berezi hartzen du. Olatzi iruri, harrapatu zaituzte. Zeta zuzena baina iritsi da. Ai, pena, neskak? Bueno, finalik ez, gaur, baina beste programa eder bat eginda, zegoen zain urrenguen, Ondo? Apa, bikote. Ai, apa. Urtzi eta Iban eta Urtzi, bueltan miluzen, aurreko ibilaldi hartan arrakasta izan baitzen duten. Arrakastarako bidea aurrotzen ari gara berriz, Bueno, sakatiran izerdia purret botata, Bai, ondo kostata. izerdiri gabe zago zakurik hemen. Claro, claro. Noski, animoak ere onak, ez da? Ba, oso onak. Gure publikoari eskerrak! Bertso balekuak euskal entzuna dago dutela! Txarrik hartu zuek eta txiarren! Eta esan dugu eta aurreko aldi hartan 20.000 euro inguru edo irabazten. Olako bat, 22, Agota iru, Bueno, ba hori, gainitzeko modua izango dugu, aurre ikusten dugu, zakuan erne jokoan baititugu, 22.450. Upa! Urtzite Iban, zuen aurpegiak, 22, oso ondo, oso ondo. Horretarako, gure amaikakoa. Agertuko diren amaika kontzeptuak, bai edo ez, zuzenak diren edo ez, asmatu beharko duzue, gure galderaren erantzuna, bai ezkoa edo ezkoa den erantzun beharko diguzue, eta horrez gain, urrezko galderaren erantzun zuzenak emon. Beitu zer erreza, zaku eskuratzie. Bai, erreza. Etxeko ibartxo bat ere, Urtzita Iban hemen jokoan hariko direlako, laster zuek etxetik aplikazio baten bidez, aldi berean, jolasteko aukera ere izango duzu, sariak izango dira. Danok aldi berean, jokatzen ibiliko gara, ederra, badakizu egiaztatzeko aukera hori, lehenengoak geuk jarriko dugu, beste bi izango dituzuen. Zorte hon, Urtzite Iban, herrialde hauetako zeintzuk dute itxasertza. Tempora. Bolivia. Uganda. Kazajistan. Andorra. Mali. Armenia. Eslovaquia. Paraguay. Lesoto. Hungaria. Nepal. Egiaztatu egingo dugu. Egindako ariketa. 3 daude oker. Kazakistan igual... Ez Kazakistan ez. Minutu bat. Ez Kazakistan ez. Txainik aldatuko nik bat. Arista. Paraguay? Paraguay ez, fijo. Segurudek. Hori? Hori bat. Bestiak. Aldaketa bat egin dugu. Uganda. Oi, jartzen. Bai, txoin, nagoazen hori uste. Egiaztatu egingo dugu, bi aldaketa horiek eginda. 3 akatsekin jarraituko dugu. Uganda beretu gianek. Eta... Kazakistan. Armenia ez. Azken segundoak. Egiaztatu eta... 2 kats. Paraguay. Azken 10 segunduak ez dugu egiaztatzeko aukera gehiago, baina lanean jarraitzeko aukera bai. Aldatu? Soto? Urtzi Iban, Ugaldik. denbora barik geratu gara.
Urrezko galderak dio. Zeintzuk dira historian zehar itsasertza galdu duten biak? Denbora. Zeintzuk dira historian zehar itsasertza galdu duten biak? 11 honetatik. 10 segundo. Aukeratu? Paraguaik eta... Sakatu. Aukeratu? Aukeratu, Arin? Arin? Bale, Bai, eman dio. denpora barik, geratu garalako. Bale, zemoz, urtzidan? Gazi gozo. Bai, Ozeanoa bera bezalaxe. Bai. Ez dute itsasertzik Boliviak, Ugandak, Andorrak, Armeniak, Eslovakiak, Paraguaik, Ungariak eta Nepalek. Zuzena da? Denak bikain, Bolivia, Txileko Anfotagasta portura gerturatzen baita hurbilenen, Uganda ekialdeko Afrikan dago, Kazakhstan itsasorik gabeko herrialderik handiena, eta bar, eta bar. 200 euro sortzi kontzeptu jarri ditugu. Lesotok ez dauka. Kazajistan, Mali, Lesoto, Baiezko eremuan. Zuzena da? Oh, Ez dira zuzenak. guztiak ezezko eremuan dituen, eta urrezko galdera, zeintzuk dire historian zehar itsasertza galdu duten biak? Mali. Ikus dezagun? Okerrak ziren biak, Mali eta Paraguai, Ungaria eta Bolivia ziren. Lastima, urtzi ban, baina postik emoteko. Moduan gara 200 euro gaur minutera iritsita eskuratu baitituzu, eta aurrerantzean gehiago pilatzeko aukera ere bai,